Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan elkarrizketa bakarra izango dugu. Garbiñe Arroyo etorri zaigu Aquelarre Models markari buruz hitz egitera. Horren aurretik ikusitzagun gaurko efemerideak. Gaurko egun batean, baina 1756an, Euskal Herritarrik altuena hil zen erratzun. Jose Apeztegia derrada baztandarra. 2,30 metro neurtzen zuela esaten da. 1687an erratzun sortua, Iruñeko katedraleko priore izan zen. Haren altuera zela medio, El Altísimo izengoitia jarri zioten ikaskidek Salamankan, Espainiako estatuan. Elizgizon izateko ikasketak egiten ari zela. Garaiera horrek osasun arazoak zein ekonomikoak ekarri zizkion, eta etxea bere altuerara egokitzeko zailtasunagatik Baztango familiaren jauregira itzuli zen Iruñetik. Iruñeko katedraleko barbazanak kriptan ehortzi zuten eta esaten denez, horretarako 2 hilobi behar izan zituzten. 1955ko egun berean, 15 urteko Claudette Colvin atxilotu zuten Montgomeryko autobus batean emakume zuri bati eserlekua ez uzteagatik. Eskuburdinak jarri eta kolpeka atera zuten ibilgailutik. Rosa Parksek gauza bera egin baino hilabete batzuk lehenago izan zen. Colvinek ordea, ez zuen Parksen ospea bereganatu. Izan ere, eskubide zibilen aldeko mugimenduak zalantza egin zuen bere kanpainarako irudi egokia emango ote zuen. Familia txiro bateko kide izateaz gain, haurdun baitzegoen. Azkenean, Parks hautatu zuten Montgomeryko autobusen aurkako boikot kanpainarako, eta mundu mailan ezaguna egin zen. Urte batzuen ondoren, 1982ko martxoaren 2an, 225 preso askatu zituen Peruko Sendero Luminoso gerrillak. Asaltoz hartu eta egun batzuk lehenago hutsegin zuen kartzelako altxamenduaren ondoren, gerrillak plan berri bat ondu zuen diktaduraren aurka borrokan ari ziren bere presoak atera ahal izateko. Lehergailuz, Aiakutxoko espetxeko atea zahartarazi eta erasoa jo zuten. 70 preso politiko inguru askatu zituzten, eta 100 gora preso sozialek ere ihes egiteko baliatu zuten. 2 guardia eta 10 gerrillari hil ziren erasoan. Azkenik, 2016ko martxoaren 2an, Hondurasen Berta Cáceres hil zuten tiroz bere etxean. Ekintzaile ekologista eta giza eskubideen defendatzailea Agua Zarka proiektuaren aurka borrokan ari zen. Herri indigenen leku aldatzea eta uraren privatizazioa zekartzala salatzen zuen. Bere konpromisoagatik hainbatetan mehatxatua izan zen. Errepasatu dezagun orain aste honetako agenda. Gaur, zinemako emakume heroiak, Angeles de Hierro filma, Katja von Garnierrena. Mendillorriko zibiboxean arratsaldeko 6tan. Bestalde, Pablo Sarasate nazioarteko biolin jaialdian, biolin kontzertua egongo da Kondestableko zibiboxean 8:00. Asteazkenean, Kondestableko zibiboxean baita ere, Oteiza ieslerroak hitzaldietan, Jugando con Oteiza, Kapi Corrales Rodrigañezen eskutik arratsaldeko 7tan. Martxoaren 5ean, ostegunean, hitzaldi irisgarria euskeraz. Sarasate pasealekua, historia eta modernitatea, 3. Ponpeloko zibiboxean. Ostiralean, Iturramako zibiboxean, Femkultur zikloaren barruan, dantza, antzerkia, umorea eta musika zuzenean Mar Gomezen eskutik, arratsaldeko 7tan, larunbatean, Femkulturen barruan, Silvia Batetek erkas dantza ikuskizuna eskainiko du 7tan Iturramako zibiboxean. Eta igandean, leku berean baino goizeko 10etan eta 12tan, En Movimiento ikuskizuna egingo du. Elkarrizketarekin hasi baino lehen, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Jameneien heriotzak ekialde hurbila astintzen du Iranek mendekua zin egiten duen bitartean. Lehenengo puntua, AEBek eta Israelek bombardaketak areagotzen dituzte eta Teheranen bihotza kolpatzen dute. Bigarren puntuan, ofentsibak aurretik jakinezin diren ondorioak dituen eskualdeko gerra baten arriskua handitzen du. 3. puntuan, Europak Arafi Aiatolak gidatuko duen trantsizio sinesgarri batera deitzen du. Argazki nagusian, horiz, Herrera, partiduko azken jokaldian errematera gaitu zena,
Valentziako jokalariez inguratuta Dimitrievski atezaina lurreratu ondoren. Honen titularrean, Valentzian ez da orgia itzaltzen. Osasunak penalti baten bitartez jasotzen du bigarren itzuliko lehen porrota. Azpian, Jon Solak eta Inara Alkuazek irabazten dute Galar trailean. Ondoan, Asier Martinezek zilarra irabazten du 60 metroko esilasterketan. Eskuineko berrietan, 128 igotzen da auzi judizialak pendiente dituzten atxilotuak. Ondoren, 6 suhiltzaile nafar Katarren harrapatuta Iranen erasoengatik. Jarraian, iparraldeak dagoeneko ezagutzen ditu martxoak 15ko hauteskundeetarako hautagaiak. Azpian, Amaiurrek Manuel de Irujo oroitzen du. Eta azkenik, Tafallak desfile jendetsu eta koloretsu batekin ematen die bukaera Nafarroako inauteriei. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Trumpek Irango lider berriek negoziatu nahi dutela ziurtatzen du. Lehenengo puntuan, ekialde hurbilean tentsio areagotzen da eta AEBek lehen heriotzak gehitzen ditu. Bigarrenean, 6 suhiltzaile nafar Doako aireportuan harrapatuta. Irudi nagusian, Ramazanik Sergio Herrera engainatzen du eta penaltia transformatzen du, erabakigarria izan zena Valentziarren alde. Honen lerroburua, bolada amaitu da. Defentsa akats handi batek eta eraso asmo faltak Osasuna kondenatzen dute. Eskuineko berrietan, 310 etxebizitza babestu Nafarroan dagoeneko ez dira babestuak. Ondoren, Nafarroak Europako biztanleko BPG-aren rankingeko bere postuari eusten dio. Goiko berrietan, Nafarroako erronkak, lehen 10 giltzarriak. Bestetik, Etxenike, zientzia motibatzen duen fedea. Eta azkenik, Los Domingosentzako goia serien biharamuna. Gara egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. Jameneien heriotzak Iran erreleboa eta eskualdeko gerra egokitzera bultzatu du. Jamenei aiatolaren heriotza ziurtatu ondoren, Israelen erasoak eta Teheranen defentsak aurrera jarraitu zuten, 100 biktima zibilekin eta lehen militar estatu batuarren heriotzekin. Argazki nagusian, esku batek hildako liderraren, Ali Jameneien erretratu bat eusten du atzo Teheranen ospatutako protesta batean. Ezkerreko berrian, Miren Matanzas, Santurtziko alkatetzarako hautagaiak dio, udalbatza hiritarrei hurbiltzen saiatuko gara. Behean, Osakidetzaren akats sistematikoak agertu ditu txarto batzordeak. Bestetik, gaur abiatuko da Ziesen lehenengo inkesta aldia. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Bea Seber, gure seme-alabak ez dira inorentzat arriskua. Arduratuta gaude gorroto diskurtsoekin. Ultraeskuinaren goraldiaren eta gorroto mezuen zabalkundean naizen, haur transexualen elkartea, kezkatuta dago sortzen ari diren diskurtsoekin eta euren familietan duten eraginarekin. Denontzako lekua izango duen mundua eraikitzen segitzen dugu guk. Gorrotoaren aurrean maitasunetik, azaldu du Bea Seber naizen elkarteko kideak. Eskuineko berrietan, goian, Aintzane Ariztegi, Herrigora. Ekoizlearen jatorrizko prezioan eta euskaraz etiketatutako produktuak eskaintzen ditugu. Eskutik eskura udaberriko kanpaina abiatu du Herrigorak martxoaren 18 arte. Herrigorak bere udaberriko kanpaina abiatu du. Eskutik eskura egiten dugun herria lelopean, Nafarroako hegoalde eta ekialdeko produktuak eskuratzeko aukera emango digu. Hizkuntzak egiten gaituen bezala, kontsumitzeko erak ere egiten gaitu herri. Gure kontsumo hautuek eredu eraldatzaile bat indartu dezakete eta hori herria egitea da, dio Aintzane Ariztegi, Herrigorako kideak. Beheko berrian, Borja Goitia, Elkar. Lehiaketa izatea zarago, kulturaren eta sormenaren festa handia da. Elkar Fundazioak haur eta gazteentzako ipuin eta ilustrazio lehiaketaren 18. edizioa martxan jarri du. Proiektu honen helburua,
Haur eta gazteen artean euskaraz irakurtzeko ohitura sustatzea eta sormena piztea da. Apirilaren 15 arte lanak aurkezteko aukera egongo da. Etxe bakoitza bakarra da. Hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eu-en. Kaixo eta ongi etorri gurera, Garbine, zer moduz? Kaixo, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Ondo, hemen. Bueno, konta iguzu lehenik eta behin, gaurkoan zatoz pixka bat zure proiektua kontatzera, Akelarre izenekoa. Pixka bat, nik ez dut oso ondo ezagutzen mundu hori, agian hobeto da, zuzenean zu kontatzen badiguzu, pixka bat zer den, zer egiten dezuen. Bai, noski, Akelarre Models eskala txikiko figuren marka eta enpresa bat da. Miniaturak sortzen ditugu margolarientzat eta bildumazaleentzat. Batez ere, fantasiazko munduan kokatutako pertsonaiekin. Baina orain gehiago jolasten hasi gara fantasia eta historikoaren nasketarekin. Proiektuan nire bikote Davidek eta biok jarri genuen martxan 2020 urtean. Bera margolari profesionala zen momentu horretan, eta nire barruan aspaldidanik nuen ideia batetik sortu zen. Nik nahi nuen euskal mitologiako pertsonaiak figurara eramatea, ez? Zorionez, proiektua aurrera ateratzeko behar genituen profesionalak ezagutzen genituen, eta azkenean pausoa ematea erabaki genuen. Eta horrelako proiektua aipatu duzu euskal mitologiatik pixka bat etorrita, ere bai, izenak zerikusia dauka horrekin? Bai, hasierako ideia horri lotuta dator. Gaur egun egiten ditugun figura guztiak ez dira euskal mitologiakoak, baina hori izan zen proiektuari hasiera ematera bultzatu gintuena, ez? Eta horregatik aukeratu genuen Akelarre izena. Galdetu nahi nizun, galdera bat, horrelako proiektu bat, horrelako miniaturak, fantasia ingurukoak eta ez dira bereziki popularrak beste gauza batzuk bezala. Nola hasten da horrelako proiektu bat? Nola hasten da zerotik esatera, hau egin nahi dut, nondik hasi behar naiz, iruditzen zait gauza asko egon daitezkela ezagutzen ez ditugunak, nola hasten da horrelako proiektu bat? Bai. Ni sortea izan nuen, Davidek asko zekiela momentu hortan. Nik banekien, baino hobi moduan, ez? Eta sortea izan genuen, profesional asko ezagutzen genituela, ez? Eta horregatik posible izan zen, baino zaila da hasiera. Aipatu duzu, orain batez ere egiten dituzuela fantasiazko figurak. Fantasiazko figura horiek badira mundu batzuen inguruan zehazki, edo zuek sortzen dituzue, edo nondik datoz ideia horiek? Ez, guk sortzen ditugu. Euskal mitologiarenak, euskal mitologiakoak dira, baina normalean guk gure ideiak dira. Eta nola izaten da prozesua, pixka bat lehenengo ideia daukazuenetik, figura lortzen duzuen arte, zein izaten da gutxi gora bera hor prozesua? Normalean ideia batetik abiatzen gara, batzuetan kontzeptu artea egiten dugu, baina normalean ez, bakarrik kolekzio handietan, edo detaile asko behar baldin badugu, baina normalean ez, ideia batetik abiatzen gara, eta ondoren eskultore batek azalpen hortaz edo ideia hortaz 3D formatuan sortzen du figura. Ondoren figura prest dagoenean ordenagailuan 3D inprimaketa egiten da. Eta gero hortik, inprimaketa horretik, erresinako kopiak ateratzen dira. Moldeak egiten dira eta kopiak ateratzen dira. Nahi dituzun kopiak.
Eta hasierako ideia horiek, aipatzen duzu askotan figurak zuek sortzen dituzuela, nondikan inspiratzen nondikan inspiratzen zeraten, nondikan esaten duzue, hau izan daiteke mendikan hartu ezaket ideia bat, edo nondikan sortzen dituzu ideiak? Fantasia gauzak asko ikusten ditugu, ez? Bideojokoak, beste motako jokoak, pelikulak, orduan, ideia asko hortik ateratzen dira. Guk, zerbait zerotik imaginatzea oso zaila da, ez? Modifikatu alduzu, baina zerbait zerotik asmatzea, imaginatzea oso zaila da. Eta normalean, ze tamainako figurekin egiten duzu lan? Oso txikiak dira. Txikienan ikuste dut 4 zentimetrokoa dela, eta handiena 13 zentimetro tamaino edo horrela, figuranen arabera. Eta hori dela eta eskultore profesionalek ezagutza handia behar dute lan egiten dutenean. Tamaina txikian ere figura ondo ulertzeko modukoa izan da dinez. Claro. 4 zentimetrotik 13ra iruditzen zait badagoela diferentzia pixka bat. Agian 13 zentimetrokoetan pixka bat leku gehiago dago figuran bertan, 4 zentimetrokoetan nola zehazten duzu xehetasun maila, hau da, iruditzen zait, hain figura txiki batean zaila dela xehetasunak izatea? Miniatura hon bat egiteko xehetasun handia behar da, baina baita ezagutza teknikoa eta artistikoa ere. Eskultoreek proportzioak, lodierak eta eskala oso ondo kontrolatu behar dituzte. Eta gainera, pentsatu behar da, margolariak miniatura hori margotuko duela, ez? Eta detaile maila handia baldin badute, ez diegu margolariei askatasuna ematen sortzeko. Eta hori oso garrantzitsua da, nik uste dut. Aipatu duzu, figurak egiteko inprimagailu erabiltzen duzuela. Hasieratik funtzionatzen zenuten horrela? Bai. Edo hasieran, ez dakit eskuz egin daitezkeen, hasieran nola zen funtzionamendua? Figura digitala baldin bada, iruden inprimatu behar duzu, ez? Eskuz eginda badago, ez. Ze eskultoreak ja erresinarekin eskulpitzen du, ez? Baina digitala baldin bada, inprimatu behar duzu, bai. Orduan, zuen proiektu hasieratik dagoeneko irude inprimagailu bat izan zenuten. Batzutan iruditzen zait pixka bat irude inprimagailua dela oraindik futuristikoa bezala, eta gero konturatzen gera dagoeneko ja leku askotan dagoela. Guk ez dugu egiten, pertsona bat egiten du, guretzako. Vale. Eta galdetu bain izun, zenbat denbora behar izaten duzuen figura bakoitza egiteko? Ze, iruditzen zait, hasieran esan dizut, mundua ez eta ezagutzen ezer, orduan ez dakit horrelako figura batek bi egun behar dituen, edo hilabete bat, edo... Figuraren arabera baita. Batzutan hilabete batekin nahikoa da, baina beste batzukin agian 2 edo 3 hilabete behar dira. Erreza baldin bada, azkar egiten da, ez? Baina pertsonalitate asko baldin badu pertsonai hori edo zailagoa baldin bada, denbora asko behar da. Eta hori ez kontutan hartuta, gero inprimatu behar dela eta kopiak atera behar direla. Bakarrik figura egitea. Denbora handia, denbora asko eskatzen du figura bakoitzak. Zuen lanean pazientzia garrantzitsua izango da baita ere? Batzutan bai, batez ere diseinu artistikotan, batzutan ideia bati buelta asko eman behar zaio forma egokia aurkitu arte, baina egia esan pasioz egiten dugu hau guztia, asko gustatzen zaigu, orduan bai pazientzia behar dela, baina gustora egiten dugu, ez.
Maitasunez egiten denean errexago egiten da, ezta? Bai, noski, bai. Eta, figura hauetan eta ze materialarekin egiten dira? Zenbat materialekin? Guk erresinarekin lan egiten dugu beti. Badira plastikoekin edo metalarekin lan egiten duten markak eta enpresak, baina gure kasuan material nagusia erresina da. Eta sortzerakoan figurak, sortzen dituzue zuen kabuzuek nahi dezuelako zerbait pixka bat utxetik, edo izaten dituzue enkarguak ez dakit enpresen partetikan, edo hasieran aipatzen zenituen kolekzionisten partetikan, edo, agian biak egiten dituzue. Ez, enkarguz ez dugu ezer egiten. Enpresan 3 lagun gara, David eta biok miniatura margolariak gara, eta gero beste pertsona batek finantzetan lan egiten du. Eta gero eskulturak, kopiak, 3D imprimaketa, horiek kanpoko profesionalak dira. Badaukazue... Guk egiten dugu... Esan? Guk egiten dugu... nola esan... lan guztia ez, logistikaran guztia, hori esan nahi nuen, baina beste guztia kanpoko profesionalak egiten dute. Eta, figura sorkuntza pixka bat arlo horretan lan egiten dezutenek, badaukazue figuraren bat, edo kolekzioren bat, edo bereziki harrotasuna sentierazten dizuena, edo favoritoren bat, ezakit? Ni badaukat favorito bat euskal mitologiakoa, noski. Eta gero Davidek beste bat dauka. Hori oso pertsonala da ez. Badu zer ikusirik, ez dakit, figurarekin soilik edo pixka bat ideia nondik datorren, edo pixka bat figuraren jatorri ere egin zer ikusia dauka horrek? Nire kasuan guztia. Ze izan zen nire lehenengo proiektua marka honekin, Akelarrerekin, orduan horrek oso garrantzitsua da niretzako, eta baita ere euskal mitologiakoa delako ez. Gaur egun, okerrez banago, Madrilen bizi zarete. Ez dakit Madrilen bizi zaraten produktuagatik eta pixka bat enpresagatik, edo besterik gabe bizitzak bertan jarri zaituztelako? Pixka bat denak nahastuta. Ze hemen Madrilen gauzak errazagoak dira, pertsona gehiago daudelako honetaz lan egiten, ez? Eskultoreak, kopiak egiten dutenak, imprimatzailea, denak Madrilen bizi dira. Orduan guretzat errazagoa da, ez? Lan egitea. Eta horregatik hemen gaude, baina nik uste dut mugituko garela. Vale. Nafarroan eta Euskal Herrian uste duzu badagoela miniaturen inguruko komunitate bat, edo badagoela jendea honekin lan egin dezakeena? Bai, badago komunitatea Nafarroan eta Euskal Herrian, eta pixkanaka hazten ari dela esango nuke. Da, oraindik ez dela Madrilen edo Bartzelonan bezain handia, baina gero eta gehiago, zaletu gehiago dago, eta horrek asko pozten nago ere. Zuen bezeroak, Madrilekoak dira gehienak, edo dituzue leku gehiagotakoak ez dakit nola funtzionatzen duzuen zentzu horretan? Hasieran gure publikoa batez ere Espainiakoa zen, baina gaur egun askoz banatuago dago. Oraindik bezero asko ditugu Espainian, baina baita Estatu Batuetan, Erresuma Batuan eta beste herrialde askotan ere. Osa, enpresa nahiko internazionala zerate orduan? Orain bai. Urte asko pasa dira, 6 urte darama enpresa. Orduan, marka. Orduan, orain nahiko internazionala da bai.
Zuen publikoan, hasieran okerraz banago aipatu duzu kolekzionistak eta badituzue, badezue bezeroren bat ohikoa dena edo bueno, gertuko bezeroren bat? Kolekzionista edo bezero erosten dituena gure Bueno, figurak. bietara. Bai, badaude kolekzionistak Madrilen eta mundu osoan. Hemen kolekzionista garrantzitsu bat dago Madrilen. Baina kolekzionista hori margotutako figurak erosten ditu. Margolarien figurak. Galdetu nahi nizuen gauza bat, bueno, pixka bat esan bezala, 3. aldiz, ez dut mundu hau ezagutzen, eta Bai. kuriosidadea generatzen dit zein den zuen publikoa. Hau da, ez dakit gazteak gerturatzen diren zuen gana, ea helduak diren edo ja pertsona zarragoak. Ba, niri gustatuko litzaidake jende gazte gehiago karte mota hau ezagutzea. Badira gazte batzuk interesatzen direnak, baina gazte asko ikustea arraro xamar da. Oraindik nahiko mundu txikia denez, ez du hainbeste zabalkunderik, nik uste dut. Egia da, adibidez, Warhammer munduan gazte gehiago daudela, baina beste motatako miniaturetan ez dago hainbeste gazte. Eta zabalkuntzari buruz pixka bat hitz egiten, bueno, webgunea badezu, kuskuxiatzen ibili gara pixka bat, okerrez banago sare sozialak ere bai, hor nabaritzen duzue laguntza bat zabaltzeko garaian internetek eskaintzen dituen baliabide horiekin? Gure kasuan funtsezkoak dira sare sozialak. Sare sozialik gabe seguruenik ez ginateke existituko. Horien bidez gure figurak erakutsi ditzakegu mundu osoan, eta munduko osoko jendeak ezagutu gaitzak ez, orduan guretzat oso garrantzitsuak dira. Zuk nola ulertzen duzu zuretzako, bueno, pertsonalki zer esan nahi du zuretzako miniatura hauek egiteak? Ba, niri oso zoriontsu egiten nau nire ideiak eta sortzen ditudan pertsonaiak modu honetan gauzatuta ikusteak. Gainera jendeari gustatzen zaiela eta margutzen nahi dituztela ikusteak, satisfakzio handia ematen dit. Niretzat proiektu hau oso polita da, oso polita. Nola ulertzen duzu zure lana, nola ulertzen duzu soilik lana bezala? Aipatu duzu pasio ere bai, arte bat da, jolas bat da, nola ulertzen duzuzuk hau? Niretzat hirurak dira. Hasieran, agian adierazpen artistiko eta hobby moduan hasi zen, baina gero pauso bat gehiago eman nuen, eta nire lanbide bihurtu da, ez? Baina orain ere, niretzat adierazpen artistiko bat da eta arte bat da. Osea, hori kontutan hartu behar dugu, hau arte bat da, ez da jolas bat. Askok aipatzen dute batzuetan zaila izaten dela pasioa eta lana, behar gauza berdina izatea, zure kasuan horrela da? A ber, batzutan zailagoa egiten da lana delako, ez? Baina kontutan hartzen baduzu, hau zure pasioa dela eta gustatzen zaizula, lana dela ahazten zaizu. Eta hori egia da. Osea, ni egun askotan ez dut lan egiten. Ni gustoko dudana egiten ari naiz, ez? Etorkizunera begira, badezue beste planen bat, proiekturen bat, buruan? Bai, beti ditu proiektu berriak. 2026a ia guztiz planifikatuta daukagu, eta dagoeneko 2027aren hasiera prestatzen ari gara orain. Nire buruan badaukat ere euskal mitologiako bildumaren 2. zatia egitea, baina seguruenik 2027aren 2. erdian hasiko dut hori.
Ez dakit agian erantzuna eman didazu ja, baino galdetu nahi nizun baita ere, ea badaukazuen amets handiren bat, horrela proiektu handiren bat egiteko zerbait buruan. A ber, nik uste dut nire ametsa arte honi buruz nuena jada bizitzen ari naizela. Hasieran inoiz ez nuen pentsatu hain urrun iritz zitekeenik. Eta jendeari nire ideiak gustatu izatea, zoriontsu egiten nau. Agian nire ametsa izango litzateke hori jarraitzea, ez? Proiektu politak egitea eta mundu hau gero eta gehiago zabaldu. Eta jende gehiago ezagutzea. Ze poetikoa gelditu zaizun, Garbine. Bueno, pixkat praktikotasunera. Jendeak non ikus dezakezuek egiten dezuena? Gure lanak sare sozialetan ikus daitezke, Margolanak Daviden sare sozialetan eta nireak nire sare sozialetan, eta gero Akelarre Modelsek baita Instagrama dauka eta webgunean. Figurak eta salgai badituzue? Bai, denak salgai daude. Akelarre Modelseko figurak, klaro. Badago, ez dakit gaur agian ikusleren batek ez zaituzte ezagutzen, ez du ezagutzen mundu hau, badago norbait gomendatuko zeniokena gerturatzea zuen mundura, zuen fantasia mundu honetara, figuretara? Edo zein animatuko nuke mundu honetan sartzera, aurrak, gazteak, helduak, baina bereziki emakumeak animatuko nahi nituzke. Oraindik oso gutxi gara eta uste dut asko dugula eskaintzeko emakumeak mundu honetan. Agian emakumeak 20% gara bakarrik. Bukatzeko, Garbine, azkeneko galdera bat botako dizut. Zuek egiten duzuen proiektu honekin, Akelarre Models honekin, ze mezu bidali nahi dezue edo ez dakit, simplemente egiten duzuen gustoko dezuen zerbait delako edo ez zuen mezuren bat ateratzeko hortikan? Nik jendea animatuko nuke pausoa ematera eta benetan gustatzen zaiona egitera. Inoiz ez dakizu noiz bihur daitekeen hori zure lanbidea, ez? Eta miniaturen mundua ere ezagutzera animatuko nituzke. Oso interesgarria eta oso polita da. Beste arte motak ezagutzen ditugu, baina hau ere oso polita da eta gauza oso interesgarriak egin daiteke honekin. Eta esango niok jendeari, hobe da saiatzea eta ez lortzea, inoiz ez saiatzea baino, ez? Ez dakizu ze saiatu alduzun gauzak egiten. Orduan, hori da mezua, nik uste dut. Mila esker, Garbine, ez dakit bukatu baino lehen azkeneko zerbait aipatu nahiko zenukeen? Esan dudana, mundu hau deskubritzea oso polita dela, benetan, eta jende oso interesgarria dagoela, eta hori, animatzea. Oso ongi, entzun duzu denok, mila esker, Garbine, etortzeagatik, plazer bat izan da zuen izatea, eta hurrengo baterako espero zaituztegu. Bai, noski. Agur. Agur, bai. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Astelehenean udaberriko giroa temperatura atseginarekin. Hego ekialdeko haizea ibiliko da, gogor haizeguneetan, bereziki ekialdean, bolada oso gogorrekin goizaldean, goizean goiz eta azken orduetan. Temperatura maksimoetan ez dugu aldaketa handirik espero eta urte sasoirako balio atseginekin jarraituko dugu. Zeruan erdi mailako hodeiak eta goi-hodei batzuk agertuko dira, baina giro argia nagusituko da. Asteartean ez dugu aldaketarik nabarituko,
Berriro ere, erdi mailako hodei eta goi hodei batzuk tartekatuko dira zeruan, batez ere goizean. Arratsaldean eta gauean nahiko garbi egongo da zerua. Baliteke hauts gandua sartzea. Ebro ibarrean, lainoa edo behe hodeiak ager daitezke eta baliteke tantaren bat egitea. Hego edo hego ekialdeko haizea ibiliko da, eta goizean gogor joko du ekialdean. Arratsaldean indarra galduko du eta kostaldean eki edo ipar ekialdeko haizea ibiliko da. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.